Beno, eta hemen dira, egin eta egunkariako langile taldeen ordezkariak, urrezko bereizgarriak jasoko dituzten langile kolektiboen ordezkariak. Igo zaitezte, mesedez, egin eta egin irratitik, Iñaki Iriondo, egineko kazetaria eta redaktore burua, Tomas Arrizabalaga, administrazioa, pertsonalaren arduraduna, eta Itziar Arteaga, egin irratiko magazineko esataria. Egunkariatik berriz, Ainoa Albizu eta Gurutze Zabalza, hirurak administrazioko langileak. Martin Garitano, aldun nagusi jaunak, emango dizkizue urrezko bereizgarriak. Martin, zurea da txanda orain.